Kaixo, sari azokara etorri gara, lanera, kontatzea ze gertatzen den azokan, eta kontatu nahi dugu ere, Berriako lagunek nola egiten duten lan gauza kontatzeko. Hemen daude Gari Goikoetxea eta Irati Sarasua. Beraiek kontatuko digute nola egin dute lan gaur goizean. Kontatu pixka bat nola izan da esperientzia. Goizean etorri gea 10 inguruan eta hasierako albiste bat idatzi dugu, ez hasi aurretik. Eta gero albiste hori berritzen jungea, eta berriketanen hainbat albiste, hainbat adierazpen eta barri idazten. Gari bilia hortan, zike. Ez pixka bat gure egiteko izan da hori ez, alde batetik goizean etorri garenean egitaragoa eta bestelako informazioa interneten sartu dugu, gure irakurleek ikusal izan dezaten. Eta bestetik, gero goizean sartu dugun albiste hori garatuz joan gara, ezta? Alde batetik bai testua sakonduz joan gara, adierazpenak eta informazioa biltzen joan gara inean, eta bestetik osatu ditugu alde batetik bai bideoak, ikusi ditugun gaur proiektuak eta ekimenak eta aurkeztu dituzte, horien bideoak eta grabatu ditugu eta sarean jarri ditugu guztiak. Bestetik azokaren egitarago osoa ere bildu dugu, bideo bilduma bat ere egin dugu eta argazki bilduma bat ere egin dugu ekitaldian zehar, egunean zehar, biltzen joan garen argazki guztiekin. Hori irudiari eta soinuari dagokionez, bestetik sare sozialetan, esandakoa berriketan sare soziala erabili dugu, Twitter sare sozialarekin batera, gertatzen ari zena zuzenean eta unean kontatzen joateko gure irakurle guzti. Eta orain zertan ari zaite? Orain dagoeneko arratsaldea da, aurra batzen ari garenerako, eta egunkaria garen heinean, biharkoari begira jarrita gaude, bihar ere izango dira topaketa hauek, baina gu bihar papereko edizioan, gure Berriako irakurlei eskainiko diguna da, gaurko egunaren kronika bat. Egun guztian bildu dugun horretatik alerik onenak hartu, eta behar bezala taxutu, eta gure irakurleentzat bildu ditugu biharko paperekoan informazioa izan dezaten, bihar etorren nahi badute ere, esperan gertatu denari buruz. Eta badakazu ja titularra biharko? Hortan ari gara oraindik. Ze falta zaizu asko? Ez. Lehenengo parrafoan hasiera potente bat itia, sarreratxo bat eta titularra itia. Eta gainetik dena zuzendu behar ezatik. Besterik ez. Gutxi gora bera idatzita dago. Bale, eta eskerrik asko azalpenak emateagatik. Zuri.